Martin Txiki, Aralarko basajaunek, gizon itxura izango zuten, baina zu eta ni baino, askoz handiagoak ziren. Gentilak bezin handiak eta iletsuak. Gentilen kontuak entzunaz, Antxinako euskaldunen kobazuloetako bizitzaz ohartzen gara. Eta basajaunen aztarna jarraituz, nekazarien bizitzarekin topo egiten dugu. Oso jakintzuak ziren gure basajaunek, lur gaietan batez ere. Esate baterako, baserritarrek jateko artoa besterik ez zuten garaian, basajaunek gariz eginiko ogi zuria jaten zuten. Noiz arte? Ataungo Martin Txikik, Aralarko basajaunari ogi zuriaren sekretua lapurtu arte. Eta ara, Ataungo enparantza zaharrean hasten da gure ipuina. Aralarraldeko basajaunek ogi zuria jaten dute. Eta gu hartasopa jaten beti. Aralarko basajaunak handiak bezain bizkorra dira. Eta gu garri zabalak eta hankamozak. Artoz posturik gaude. Artoz eta Nafarroako ardoz. Handiak eta bizkorrak izateko onena, ogi zuria jatea. Eta ogi zuria nahi duenak, badaki zer egin. Garia erein eta ez artoa. Aralarko basajaunek daukaten garia behar da hemen. Hori da kontua. Basajaunek ez digutela garirik eman nahi. Martin Txiki ere antzegoen Ataungo plazan. Baina berak, hitz egitea baino nahiago izaten zuen gauzak ondo pentsatzea, eta gero egitea. Ez ere esan gabe, txapelari buruan buelta bat eman zion eta txisturitzak bizkuetara bota eta gogotik igurtziz, Aralar mendira igotzea erabaki zuen. Etxera joan, bota handi batzu jantzi eta kalera irten zen. Ene, ikusten alduzue hori? Oie, bota parrak horiek! Ikusten ditu Martin jantzi dituen bota ikaragarriak. Ibiltzen hasi horretik, irupon eman dizkik bota barruak! Nola Martin, bota handi horiekin. Herritarren burlak eta esamesak kontuan hartu gabe, mendialdera jo zuen gure Martin Txiki. Basotik zebilela, galburua lotzen ari zen basajaun batekin topo egin zuen. Zer galdu zaizu Aralar mendian? Basarriko bidea, terretxikoaz biltzen ari nintzen, eta badirudi galdu egin naizela. Badakik ba, hauek basajaunen basoak direla, beraz, hanka mendik! Ospa ingo zuelakon gure Martin Txikik. Baita zera ere. Agur esan, eta lehen baino harinago eta zuzenago abiatu zen, Aralarko mendialdera. Borda zahar eta hundi bat aurkitu zuen eta amona bat, bordaren atarian. Egunon amona, lan talan, Nire semearen artilezko galtzerdia konpontzen, baina zer egiten duzu basajaunen alderdi honetan? Terretxikoaz biltzen ari nintzen, eta nonbait galdu eginez. Bai, hori biztan dago? Ara amona, begia zenbat terretxiko bildu ditudan. Bai, eta begi honak dituzula ere esango nuke. Baten batzuk hartu nahi badizkidazu? Terretxiku zalea da bai, nire semea. Zuk ere, oniraino etorriz gero, zerbait hartuko zenuke. Bai posik amona? Basajaunaren amonak, amaiketako harintxo bat prestatu zion eta ura zen Martin Txikik espero zuena. Ogi zuria. Horrelako janari goxorik. Ogi zuria? Ikin bat gorde etxerako. Gurean, nahiko eta gehiegi ere izaten da eta. Bai, Ikusiko bazenu ganbaran, aurtengo honetan pilatu dugun garia. Nola? Garaian erein eta garaian bildu. Hori da basajaunen bizilegea. Amona, posi ikusiko nuke ba ganbarako gari pil hori. Txirriz txarast. Ganbarako bide hartu zutenean zer eta
Basa jauna sartu zen etxean. Baina, ama, zer egiten atzoa? Atzo altzaizkizu gure gizalegeak. Atandarrek hori besterik ez duten nahi? Aralarko gariak lapurtu? Entzun basa jauna, garizaleak baldin bagara ere, ez behintzat lapurrak. Nik amonari perretxikuak eman dizkiot, eta amonak niri hori zuria. Kito, ez dut zuen gariaren beharrik. Arto jalea naiz eta hartzasopak janez jarraituko dut bizi naizen artean. Hainbesteraino bai, Ara basa jauna, salto batez etzenuke hartopilura gaindituko. Ez? Ez horixe? Ba, iker ez gure ganbarako garipilloa. Baiet, Eze, baiet. eze. Eta badakizue betikoa dugula euskaldunok aposturako grine. Perretxikuak eta ogi zuriak. Bai ez eta ezetz, diruaren ordez, hoiek ziren bi apostularien emaitzak. Perretxikuak Martin Txikiren aldetik eta ogi zuria Basa jaunaren aldetik. Eta egin zezaketen gauza bakarra han bertan egitea erabaki zuten. Hau da, bordako ganbarara igo eta saltoka hasi. Santo Cristo, egia duk, hau gari. Esan, Martin, norena duk pilorik handiena, irea ala nerea. Orain ikusi da, Hasi ba, Benetan ikaragarria zen ganbaran pilaturik zegoen garie. Baina Martin Txikik ez zuen apostu irabazteko asmoik. Ez noski. Bestelakoak ziren ataundararen ideiak eta asmoak. ea ba, ikus dezagun nor den irabazlea. Martin Txiki ganbarako beste ertzaraino joan zen eta han sakon arna sartuz. Bat, bi, hiru eta ando alaizia. Hauxe gizon kaskarra hau. Bete-betean gari artera erori ezaigu ba? Martin, apustua galdu dut. Ondo galdu ere, gari artean baitzegoen gari zerdi estalik. alaxera, neuk galdu dut. Zuen hau gure hartale filoa baino handiago da. Aitortzen dut bai, zinez aitortu ere. Zuretzat nire perretxiku bete zorotxoa. Basa jaunak eskua luzatu zion gari artetik irtetzen laguntzeko. Eta orain jakingo dugu, zergatik eta zertarako zituen Martin Txikik goiz hartan jantzitako bi bota hondiak. Apustua galdu zuela, postasola. Orain, bota barnean goreta zeuzkan garialek, perretxikutenak baino balbio handiagoa zeukaten eta. Basa jaunari esku emanez, gari artetik irten zen salto batean. Orain korrika eta presaka etxerari. Eskerrak eman eta agur esanez, tipitak, menditik behe. Ogizati hau zure etxeko entzat. Mire esker, amonatxo. Agur, Martin. Agur, amona. Adio, basa jauna. Eta pentsatu bezala, tipitapa, bota barneko gari aleen trabak, isiri sufrituz, ilundu baino lehenago, heldu zen Ataungo plazara. Udaletxetik, sagardotegitik, etxe guztietako lehioetatik, denak zelatan eta ikusmiran. Zer diozue? Esan, ez errez? Begira gaude, begira! Ba, ikusi? Zorrotik, Basa jaunaren amak emandako gizati atera zuen. Ogi zuria! Begira arretaz. Ikusi zer egiten dudan ogi zati honekin. Apur egin eta usoentzat eta txita txikientzat. Zer? Ogi zuria alperri galtzen? Egon lasai. Hemendik aurrera nahiko ogi izango duzu eta... Ogi zuria? Aralarko gariarekin egindako munduko ogi txuriena. Nola ordia? Nola? Ba horrela. Ataundarren begiak zoreta lor zeudela,
Martin Txikik lasai eta geldiro, bere bi bota handiak erantzi zituen eta... Garia! Garia! Pozaren pozez, irrintzik hasi zen ataungo jendea. Elizako kanpaia izan da izango, dirindalan kasu ziren. Hango dantzak eta hango arto festak. Gora Martin Txiki! Gora taun! Gora taun balkatu ospetsua! Eta itziber, orain badakizu. Kontua baitzanik. Horrak nola lortu zituzten ataundarrek, lehen gariabeak. Martin Txiki alkateari eskerrak. Bai. Arrez gero, ataundigasi eta denok ogizaldeak omen gara. Alditan talo jaleak ere bai. Bai, amonak nahi duenean. Egia, haumonak nahi duenean.